Naiz irratian, bigarren kafea. Iritsi da urteko azkena, bigarren kafe gehiago ez guretzat. Zez, broma dala! Iritsi da urteko azkena, horrela beto goiuri. Asko zobeto, Inigo! Bigarren kafe gehiago ez guretzat, oporrak hartuko ditugu gaur. Bueno, batzuk ez dugu inoiz hartzen, Inigo. Ze kafea la oporrak? Ez bata ez beste. Ara. Pasaden urtean Donostiako akuariumean egin genuen azkena. 500. saioa eta urtearen amaiera ospatu genituen elkarrekin. Gaurkoa desberdina da, baina berezia hala ere. Urtea etxean bertan amaitzak badu bere xarma. I'd ask you just the same. What are you doing, New Year's? New Year's Eve. Wonder whose arms will hold you good and tight when it's exactly 12 o'clock that night, welcoming in the new year, New Year's Eve. Maybe I'm crazy to suppose I'd ever be the one you chose. Urtea labur biltzen saia gintezke, baina ez da lan erraza. Pentsa zenbat gonbidatu eta kolaboratzaile pasadiren 2023an hemendik. Hala da, Juan Ignacio Artxuagarekin eman genion hasiera urteari. Agian, gizarte bat baino gehiago ditugu gizartearen barruan. Esan zigun, eta ilunak argitu ordez, argiak ilundu zizkigun gure antropologoak. Eta Idoia Sánchez Garzia, Idoia Xarma ere izan genuen lehen aste hartan. Egia esan ez genuen gai kitzikagarrien aukeratu urte hasteko. Espermatozoide kopurua nabarmen ari dela behera egiten kontatu zigun erizainak, eta horren inguruko kezkaz aritu ginen. Ain't no need to cry. I took a vow that from now on I'm gonna be my own best friend. Be myself and that's all I got in the end. That's what I found out. And it ain't no need to cry. I took a vow that from now on I'm gonna be my own best friend. Controlling, you say that you love me, but you don't. Your family told me one day I would see it on my own. Next thing I know I'm dealing with the 3 kids in my home love. Tira, hortaz ere hitz egin behar da, baina bueno, gai jostagarriagoak ere ekarri dizkigu aurten, nola bidaiatu jostailu erotikoekin, zein diren gure eta gure entzulen fantasia sexual ohikoenak. Eta asko ikasi genuen. Kontatu zigun, fantasia sexualak edukitzea, sexu disfuntzio edo zailtasunei aurre egiteko aukera on bat izan daitekela. Fantasia sexualak gure egunerokotasunaren arnasa dira. Esan zigun, beraz, badakizue. Eta badakizue, asteazkenero elkarrizketa akustikoak egiten ditugula. Bada, lehenengoa goxo-goxoa izan zen. Saxo doinuekin hasi bait genuen denboraldia. Jon Urbizuk saxoa bidelagun 2016 inguruan abiatu zuen Adi proiektua, eta taldeak 2 disko argitaratu zituen. Adi eta Kea, geldialdi txiki baten ostean, 3. lanari ekiteko gogoz itzuli zen, eta gurera gonbidatu genuen.
ordutik ezin kontatu zenbat musikari etorri diren, lagun zahar eta berrien musikarekin gozatzeko aukera izan dugu. Ruben Ramos gitarrarekin etorri zen, Sara Azurzak liluratuta utzi gintuen, Arima Souleko Mikel, Lidia, Paul eta Gorka bigarren kafe hartzera etorri ziren. Izan ere, bai, bigarren kafe bat hartzera gonbidatzen ditugu guztiak, Ilargiren lehen lana ezagutu genuen, Jesus Mai Lopetegik ez da horren sinplea proiektu aurkeztu zigun, bere hitzetan, bizitzan behin egiten den horietako bat. Eta miru atarrak ekartza lortu genuen, kostata, hau bai marka, gure estudioa dagoen herrikoak izan eta etortzeko arazo gehien izan dituztenak. Berde Pratok gure laborategia unibertso urdin bihurtu zuen, eta trantze batean sartu ginen, bere mugimenduak imitatzen. Eta pianoa, gure piano maitea ze zortea izan duen, hainbeste musikarik laztandu dute, Ramada Intaldekoek, Sara Zozaiak edo Olaia Intziartek esaterako. Baino sartu naiz, zure xokoetatik. Unai Elordi Hidalgok bigarren kafea etorkizunera eraman du adimen artifizialaren adituak ulertzen ez ditugun hitzak ekarri dizkigu gurera. Intermodalitatea, adimen artifizial generatiboa, open source, PyTorch. Maria Romero Laspiurrekin artista sentitu gara ostegunetan. Hitz egin zigun Paco Rabanne diseinatzaileaz, ondarearen Europar jardunaldietaz, emakumeen presentzia aztertu genuen berarekin diseinatzaile eta zuzendari kreatibo postuetan. Eta Dona Epeian izek gure emozioak orekatzen lagundu digu. Gure terapeuta emozionalak lan handia izan du horten. Maitasuna zer den azaldu zigun, estresa gure onurarako erabiltzen irakatsi zigun, gure entzulei aholkularitza emozional eskaini zien. Zure kabia zezu aitz guztiak gezu reskoak dire son de mentira ez dakitzen baden bora dara madan hemen ez da inorretorriko eta eseri zaitez ez dakitzen baden bora dara madan hemen ez da inorretorriko eta eseri zaitez ez dakitzen baden bora Eta zenbat gonbidatu, Marise Urrutirekin antzerkigintza zaritu ginen. Ekatzeko Kotxea eta Jose Ubera irakasleek ikasleen isolamendua hitz egin ziguten. Bizilagunekin plataformakoekin desazkunde turistikoa zer den ikasi genuen. Maskulinitate berriak jorratu genituen Iruki Larroxa eta Piper Txuriak elkarteko kideekin. Errugbi inklusiboa zer den irakatsi ziguten Hernaniko errugbi klubekoek, Aintzane Gamizekin memoriaz edo besan da desmemoriaz aritu ginen, gazte ekoliderrak ikastaroa ezagutu genuen. Palmira Dual Jimenezekin emakume hijituen errealitatea zausnartu genuen, Lapurdiko pizzak dastatzeko aukera izan genuen, Antzuola herri eskolan heriotzaren gaia nola lantzen duten ikusi genuen, Mikaela Goikotxea estatu batuarrarekin euskal diaspora hitz egin genuen. Kafearen ordez menestra bat irudioneke. Mai gainean utzita bilatu dizkizu duetzuloa hor daude ondoko paretan hor daude ondoko paretan eskubateko atzlodiaren Eta gure laborategitik irteteko aukerak ere izan ditugu. Badakizue hilabete hasieran Durangon izan ginela, Durangoko azokaren berri ematen landako gunean egotea, udalekuetan egotea bezalakoa da guretzat. Andoaindik ere egin genuen saio bat, Bastero kulturgunearen 20. urteurrena ospatzeko. Eraikina kulturaren babesleku izan da, eta urte hauetan guztietan gertatutakoa zaritu ginen hainbat protagonistekin. Eta Bilbotik egin genituen hainbat saio,
Frantziako turraren Grande Park ditxosozko hori Bilbotik abiatzen zen, eta bengo batzuk hain txirrindu zaleak direnez, ara joan ginen trasteak hartuta. Anestesiados después del gazpacho nos quedamos dormidos, mirando Tour de Francia en la típica etapa donde Lance gana, imponiéndose el sprint con un segundo de ventaja en el último suspiro, colgándose a sus hombros el maillot amarillo. De nuevo el chiringuito, un bañito, helado de pistacho y partida al futbolín. Lanzamos unos frisbees, jugamos a las cartas y acabamos cenando sardinas y ensalada. Bebemos dorados, hablamos callados. Eta horrela, pixkanaka osatu dugu urtea. Luzea izan da, baina une goxo asko bizitzeko aukera izan dugu. Beraz, ezin kexatu. Gainera egun batzu falta dira oraindik urtea amaitzeko, Guk urteko azken saioa dugu gaurkoa, baina egun hauetan gauza asko gertalitezke. Eta oporrak hartu alizateko, gaur saio borobila egin behar dugu. Olat zugasti elkarrizketatuko dugu, ostegunen kontzertu bat eskainiko du Victoria Eugenian. Gabonetan egitarau potoloak antolatzen dituzte herri askotan, beraz, agenda prestatu dizuet beti bezala, Txintxo, txintxo. Eta Jokin Oregi Inurrietak kafe utxe hartuko dugu gurekin. Eta Angel Kuerdorekin Georgiaraino bidaiatuko dugu. Aizue, azken kafea izateko ez da makala, Abenduak 22 ditu gaur eta ostirala da. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Zuekin Jaun Andreok teia kolore hartu eta euriak teiatuetan nola emozioak bere jertxean irristatzen ikusi nahi duen emakumea. Oian Amaritorenak egunon! Egunon! Zuekin Jaun Andreok beltzez jantzi eta bere jertxean irristez, bere sorbaldan jertxea irristan jarri duen, labainkor egin duen emakumea. Sorbaldak airean eta irriparra hauan besterik ez bada ere. Goiuri ez eizaran, diagonon! Ez da jartxe bat soineko bada. Bueno, ya está. Nereare bai. Izketan ari zaizuena onpazientzia edo Inigo Asensio Lurbide nahiko lan hauedenak aguantatzen. Bigarren kafeak gaur 682 du, abenduak 22 ditu, goizak 10 eta 20 izango ditu 4 segundu, 3 segundu, 2 segundu, segundu bat, eta dagoeneko, eta 20 dira, eta zuek, milaka zarete, eta zuzenean zarete, bigarren kafean. Naiz, irratian. Egunon, ongi etorri! Don't cry. You can rely on me, honey. You can combine anything you want. I'll be around. You were right about the stars. Each one is a setting sun. Tall buildings shake, voices escape, singing sad songs. Egunon deizuela guztioi, Indiokerrek esan digu, egunon gaztiak atzo ez, baina gaur bai hemen nago, akaso aje pixkatekin izango da Indiokerre? Hori ere kontatu behar, kantutzarra diote hemendik, bai. Wow. Don't cry. You can rely on me, honey. You can come back. Maite dute itarte egin barko diegu, Jana Maritorenak enbez, zein da, Jerai Belek dio, bigarren kafea reuinde. Bai, hori egin dugu. Hori egin dugu. Bezarraka bat hemendik Jerai Beleren zat. Ze sorpresa, aspaldiko. Aspaldiko hemen, esan nahi dut.
ez uraragiz ikusten dut jera ibele gehiago, Twitchen baina ongi etorri bai. Singing sad, sad songs, tuned to chords strung down your cheeks. Oian Amaritorenaken bezein da zure maite duta. Venga. Oso simplea izango da. Maite dut bizitza. Besterik gabe hemen hasi gara aurtearen errepasoa egiten eta nik atzaukin un momentutxo bat horrela etxean ditudan lore edo osto lehor batzuei begira eta gogoratu nintzen noiz eman zizkiaten lore horiek eta aurten oparitu zizkiaten sorpresa bat izan zen, egindako lan bateko lankideek oparitutakoa eta konturatu naiz maite dudala ez, bizitzak ematen dizunen aukera lagun zaharrekin edo betiko lagunekin konpartitzekoa, baina jende berria ere agertzen denean zure bizitzan, eta pertsona horiek ere beraien lekutxoa hartzen dutenean bizitza horretan. Nik egia da zorionez jende ezberdinarekin lan egiteko aukera dudala, eta beti, mundu guztiarekin ez duzu harreman bera egiten, baina egoten da jende berezia hor agertzen dena, eta, maite dut bizitzak ematen dizun aukera hori, jende berria ezagutzekoa, beraiekin disfrutatzekoa, eta batez ere momentu politiak partekatzekoa, dana ez da ona bizitzan, hori badakigu, 2023 dana ez da arroxi kolorekoa izan, ez da gutxiago ere, bere momentuak ere izan ditu, eta 24 ere alaxe izango ditu onak, eta ez ainonak, baina, guztiari irribarre batekin eta jarrera onarekin heldu, eta aurrea, eta jarrai dezagun jende zoragarria ezagutzen, eta konpartitzen. Scraping together, your voice is smoking last cigarettes, but all you can get, turning your orbit around. Last cigarettes, but all you can... Goiuri Zeizarandia zein da zure maite duta? Nik bi maite dut oskat, nahi zuen hastea. Ez dut maite... ez dakit, gauzen sinkronizazio traketxau, gaur kontzertu berezi bat daukagu kursalen, Saharari kantariariko gara, oso kontzertu berezi izango da, artista mordo elkartuko dira, eta aste guztia ibili naiz, inguruan dauzkadan, eztarri gaixo, mukizu, ez dakit pneumonia daukadan beste lagun batek, nik gripea, honek bestea, dena saiestu nahiean, eta atzo egin genuen saioa eta zoragarri negoen, ahotsa eroso, ederki. Afal ordurako eztarria puztutan aukan. Eta gaur badaukat, ezkerreko amigdala hau, tenis pelota dirudiela, mukiak dauzkat, ez dut bat ere maite sentsazio nazkagarri hau, ez dira asko izango, batzuontzat kursalean bestuko dituko aldiak, eta nahi nuen lasai xamarra gozatu, eta ez muki sentsazionekin, baina tira, egunak aurrera ginela, pentsatzen dute joango dela aurrera, eta askotan egia da norberak sentitzen duela nasalidadea kanpoan nabari dena baino gehiago, ez? Beraz, hori ere sinistuko dut, baina izan ziteken, beste momentu batean. Gaixeteko ez da momentu nik inoiz. Ez, hori egia da. Abendua da andramari zuriaren Abendua da, eta hori da, Usten daukat aurrean. Beraz, entzulen artean adiez jera ibele ikusi dugula, trukoak onartzen dira, jengibrea egosi, limoia, estia, propoleoa, horrelako historia guztiak, onartzen dira. Goizero bezala, oparitu dit bere irria. Entzulatek esan digu irratian, ez zaizu sumatzen, eskertzen da. Nik aldiz nire hotxa oso nasale sentitzen dut. Eta hau bera, Mikel Urdangariner izango da gaur kursaleko kontzertu horretan, batzuk sarrerak badituzu, Oiana? Ez dituzuen entzat, oraindik baude sarreratxo batzuk salgai, eta barkatuko didazue, hain insistente izatea honekin, ez da bertan hariko naizelako, baina Saharar herriaren alde egindako kontzertu honetan, eta bilduko den diru guztia, hainbat Saharar herriaren aldeko ekimenei eskaintzeko izango den horretan, justu iruditu zaite txapa pixkat ematea, eta... kontatzea zuei, gaur kontzertu oso berezia dela, ez dakit horrelako euskal energia elkartuko den denbora luzean Sahararen aldea besteko, Einaute Lorri eta Idoia eta Bea Surmendi, Mikel Urdangarin, han izango da, ez dakit, Iker Lauroba, Esti Marquez, Fariba Xihan,
Iñigo Asensio. Iñigo Asensio postalkolik zeniztekin, Fisis versus Nomoseko txusta, Sierra ere bertan izango da. Bueno, jende asko, hainbat Saharar kantari, Orekatixako lagunak Saharar kantari hauekin improvisatzen, gauza zoragarriak. Beraz, erosi zuen sarrerak. Aizeak eta hotzak Hemen diote te berdea, limoia eta zainminarekin eta azukrea ordez ezti koiaratxo bat eta horrekin gargara, gero irukaina abestu horretik eta listo. Gola rock and rolla. Atzerako biderik ezal Goiuri eman aldizu denbora, pentsatzeko. Bai, Zein da zure maite duta? nire maite duta da, behin hemen, urte hontan egin dugula 2003ko horrela laburpen bizi-bizi bat, gonbidatu batek, aurten gurera etorri den gonbidatu batek, oso gauza politia esan zidan, eta askotan oroitzen naiz, esaldi horrekin, eta politia iruditzen zait, esaldia oso politia da, nik esaldi hori erabili dut, pixka bat triste edo egon naizenetan, eta politia iruditzen zait pentsatzea, pertsona hori Einaute Lorrieta zen, Einaute Lorrieta ziur ez dela gogoratzen, esaldi hori bota zuenik ere, baina nola, ez, zer horrelako esaldi politia edo losintxa bat edo jasotzen duzunean, esfortzu zero eskatzen du, ez, gauza politi bat esateak, baino sekulako eragina du gero, eta hori xordun, maite dut, esaldi horrek nire buruan jarraitzen duela, eta ze gutxirekin egin dezakegun zoriontsu lagun urkoa. Eta, zoritxarreko albiste bat, gaur goizeko ordubiak aldera itsasontzi bat ondoratu da Ziburun, 3 arrantzaletako bi desagertuta daude oraindik eta erreskatatu dutena Baionako ospitalean hartatu dute. Hipotermiak jota Ziburuko alkatearen arabera desagertutakoak bizirik aurkitzeko itxaropena urria da. Hori kontatu behar izugu eta hori dezut maite ez da gizargatik itxasoak atzo uste daipatu genuela, ez? 4 metroko olatuekin nahiko, itxaso gogorra zegoela eta zakarra eta itxasoak hiltzen dituenak beti egiten zaizkigu gogor, batez ere euren jaioterritik migratzen dabiltzanean, baina gure arrantzaleak eta gure itxasontzietan dabiltzanak ere itxasoak irenzten baditu ez da gauza ona. Esperantzari helduta jarraituko dugu, baina esan da bezala bizirik aurkitzeko itxaropena oraintxe ez da ondiegia eta hemendik besarkada bat eta animoak kezkaren baitan dabiltzan senide eta lagun guztiei. Goizeko 10 eta 29 minutu, ia aterdiak dagoeneko, bagoaz aurrera hemen bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Kontatu dizuegu guk oporrak hartuko ditugula, baina oporrak baliatuko ditugula gozatzeko, kontzertuak, antzerkiak, dantza emanaldiak, hitzaldiak, erakusketak. Hainbeste maite dugun gure sortzaileen lana jarraitzeko eta proposamenen artean badugu bat oso berezia. Victoria Eugenian datorren abenduaren 28an arratsaldeko 7:00 izango den Olatze Zugastiren kontzertua. Itznio bat erran eta banua berala, disko berria aurkezteko kontzertu aski berezia.
Zazpigarren lana du Olatz Zugastik bere ibilbidean. Apirilen argitaratu zuen aipaturiko diskoa, eta honen izenburuaren inguruan ere gehiago jakingo dugu laizter. Bere ohiko taldearekin kontzertuak emateko irrikaz dator eta hitzordu sendoa plazaratu dizuegu abenduaren 28rako. Ander Ederra gitarretan, Amaiur Kajarabile basuan, Ander Zulaika bateria eta perkusioetan, Gratxina Lertxu handia izezko tresna, ahotsa eta teklatuetan, eta Olatz Zugasti bera, ohiko moduan arpa, gitarra eta noski, ahotsa instrumentu ere baduela. Zirikatzen naute zaren aldiz Apirilen argitaratu zen diskoa, baino esan genezake diskoa bera oso berria zaigula. Kontzertu gutxi batzuk eskaini dituztela, gutxi eta onak, eta nolabait abenduaren 28an Victoria Eugenian izango dena badela, nolabait Donostiako eta hainbat publikorentzat diskoaren aurkezpena bera ere. Su epel eta motelean egosten diren lanek ere horixe dakartelako, gerora motel, epel eta goxo aurkezten direla. Olatz Zugasti telefonaren bestaldean dugu kontzertuaren inguruan eta lan honen inguruan aritzeko. Olatz, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, mila esker. Aipatu dut, nolabait diskoaren aurkezpena ere badela, apirilean argitaratu izanagatik, ez dakit 5-6 kontzertu eskaini dituzue dagoeneko diskoarekin, baina Victoria Eugeniakoa izango da. Esango nuke oraindik ere ez, diskoa aurkezten ari den talde baten kontzertu berezia. Hola izaten da, ez? Azkenian apirilean argitaratu, baina, datak ere lotzen dira, eta, aldanian, ez da? Eta hori, Donostiakoa hemen suertatu zen abenduan, Bestalde, politia izaten da udazkena, negua, aurkezteko ere ez, gure kasuan, eta kontzertu aurkezteko. Disko aurkezteko alegia. Aipatu dute lan hau apirilean argitaratu zen lan honek. Apirilean atera eta ere, itzino bat erran eta banua berala, baduela, akaso garai hauekin erres konektatzeko, ez dakite doinuetan, koloreetan, badauzka kutsu keltiarroiek, badauka, ez dakit, iruditeria oso bat, zure musikarena badena, eta akaso, zuk esan da bezala udazken eta neguan iaia udaberrian baino gozoago sartzen den lana ere badela, Olatz. Gu pixkat alde hortatikan, ez dakit tendentzia pixkat hori da, ez? Gero Euskal Herrian, dirudi, negu, udazken, udaberri, pixkat hori izaten dela, ez? Girua, aproposa guai, igual udan mateko baino. Baina, irikita gaude eta udan ere guztu baitzen geha, ez? Bai. Aizu, Victoria Eugenia Antzoki ederra da lan hau aurkezten jarraitzeko esan da bezala, eta ohiko taldekideekin dagoeneko esango nuke badala denbora bat, ez? Naiz eta batzuk oso gazteak diren tartean Ander Zulaika bera esaterako, edo Gratxina bera, baina badela tarte bat, ez? Talde honekin ari zarela, eta nolabait, sendotasun hori ere bermatuta dagoela nolabait, elkarrekin erres eta ondo ari den talde bat topatuko dugula abenduaren 28an. Egia esan guztua seguru sentiarazten haute, esan behar dut, ensaiatzen dugun bakoitzean, eta berehala ulertzen dugu elkar, eta sendotasun bloke bat, ez, deportean esango litzaken bezala blokea, ekipoa pixkat, sentitzen dut oso, komunikazio baldetik oso, berean, hizkuntza berean nahi gehala askotan, ez? Orduan, Gero, aparte, esan dute Ander Zulaika perkusio eta baterian ari bada ere, ahotsare korok ere egiten ditula, Amaiur Kajarabilek ere orduan, pixkat ahotsetan ere sartu degula, beste indar bat, ez? Ez da inoikoa, perkusionista edo bateria jole bat ikustea kantatzen, baino Ander Zulaikak badu, doai hori bateria jo, 3. beso batekin shakerra perkusioan erabili eta eraberean kantatzen aritzeko, Olatz, eta hori nolabait esplotatu egin behar da, ez? Baliatu egin behar da, ez? Hombre, bai, hori gaina doaia baldin mauka eta bea guztua baldin dago, hori aportazio hori egiten, baliatu nahi den noski. Olatz, gogoan dute diskoak kaleratu eta aste gutxietara irakurri izana. Zalantzak izan zenituela benetan baute zegoen tokirik zuretzat. Ez dakit lana bera eta sortzen ari diren kontzertu hauek baute diren aldarrikapen bat eta baieztapen bat, ez? Nolabait, bada toki bat, zuretzat, bada toki bat,
denontzat nola baitez, eta hori bada gaur egungo musikaren abiaduran batzutan sortzaile askoi datorkigun zalantza bat, ez? Ondotenago edo baotenago behar dudan tokian, eta esango nuke hori baieztatu edo nolabait gainditu egiten dela zuzenekoan eta 28koa bezalako kontzertuetan, ez da? Bai, egia esan, esaldi hori nik uste gaizki ulertu zala idazteakoan ez dakite, oso, bai, ez nuke behin esango, niretzako badago tokirik eta olako, ez dakit, nahiko txorakeria iruditzen zait hori horrela esatea, ez? Alegia, bakoitzak egiten duna, eta bueno, publikoa hor dago, eta publikoak hartuko du, hartu behar duna, ez? Eta hortaz gain, norbeak ez du esan behar, badago tokirik, ez dago analizi horietara, ez nago jarrita, ez? Orduan, pixka bat gehiago zune, nola esan tituloa aipatu dezule, tituloa zere aditzeko, eta itzino bat erran eta banua berala. Polita intzi zaidan batean, sugerentzi hori, kantu batetik, kantu tradizional batetik hartuta dago, hemen diskontan dago mendian zoinen eder, eta hor, pixkat esaten du momentu batean maitaleak esaten dio, irten dadila lehiora, itzino bat erran eta banua berala, alde ingo dut berala. Eta pixkat polita iruditu zitaidan ere, gehien bat, hori pandemia garaian eta bat batean nolako estanda etorri izan sarean eta leku guztitan eta mundu guztiak kantuz jarri zen garai hartan, hor pixka bat sentitu nun, esan nun, badago tokirik edo ez alda hobeto isilik gelditzea, ez? Hori izan pixka zentu hortan esan nahi nun zaldi hori. Gehien bat orokorrian, ez? Batzutan ere ekologia aldetik, ez? Sonoro kontaminazio bat ez aldago gehiagikeri bat edo, eta ez da, baina, lana egiten ari nintzen eta urtea jodun, claro. Baina pixka sensazio hori, ez? Ados. Hori zan, bai. Mendian ulertzen zaiten, Bai, ulertzen da, baina bai. Mendian zoinen ederkantu aipatu duzu, horixari gara entzuten, eta bada ez, diskonetan entzungai diren bi euskal kanta tradizionaletako bat edo, ez da gita, Agortzi Xahoriri egokitzen zaion kantua, bada ez, joera bat, nolabait zure ibilbidean tarteka bizi izan dena, eta da olako kantu herrikoiak ere nolabait berreskuratu zure egin, eta honek, eman zizkizun gauza asko, batetik, esaldi hori aipatu duguna, ez, diskoari ere izenburu ematen diona, eta era berean, hor dagoen kantu eder bat gurera ekartzeko aukera ere, bai, ez? Bai, hori, hola, suertatzen denean, San Jose polita, eta, gusto hori beti danik izan dut, ez? Herri kantuaren berreskuratzia, eta pixkatze posibilidade nola egin daiteken, eta ze kolore ezberdin eskaini dezakedan, eta hortan, bai, beti saiatu ez, beti sortatzen zait, hola kanta tradizionalen bat, nere diskoan sartzeko modukoa. Eta, iruditzen zait, ekarpen bat ere badala, eta, Itzino bat erran eta banua berala, zein da itzinoa edo esaldia, jendeak berala abenduaren 28 sarrera horiek eros ditzan, olat, zein da gonbiterako aitzakia edo? Gonbiterako aitzakia da pixka bat, guria ematea jungo gea, ez dago gauza artifizialki egindako zearik, ez da jendeak esaten duna, zerbait berezia egin, eta nik uste guk egiten duguna berezia badala. Ez, gure soinua, berezia da. Gustatuko zaizu edo ez. Oso berezia da, bai. Orduan, hoixe da gure itzino hori, ez? Konbidatzen ditugu, uste dugulako ongi pasatzen dugula zuzenekoetan, eta jendea, normalian ez daki oso ongi zer egiten dudan zuzenian, ez? Beti ikusi naute arparekin, nauta beste orduan ez dakite oso ongi zer eskainiko du honek, ez? Oraindik ere 15ean ateran itzelako, 2015 arte, ez nuen zuzenekorik eman, inoiz. Hasieran bakarrik, ez? Gero hor utzi egin nun, eta orduan hori, baina behin jendea etortzen danean badirudi, une atsegina pasatzen degula, elkarrekin, hori xe.
Victoria Eugenian izango da kontzertua ostegunean, abenduaren 28an, arratsaldeko 7:30, esan da bezala, Itzño Baterran eta Banua Berala disko berria aurkezten, ziurren Nikolatz, diskotik aratagoko kantuak entzuteko aukera ere izango du entzuleak kantuen zerrendan, edo ez, bai estatu iguzu hau? Bai. Nere ibilbidean hasierako kantu batzuk ere bai, eta gerora grabatu ditudanak, eta bai, denetoren bat edo beste ere bai, eta bueno. Denetarik entzuteko aukera beraz, eta esan da bezala talde ezin hobea, Ander Ederra, Amaiur Kajarabile, Ander Zulaika, Gratxina Lertxundi, eta Olatzu Gasti bera. Proposamen zoragarria, beraz hemendik gonbitea gure entzulei ere, abenduaren 28an Victoria Eugeniara anima daitezen. Olatzu Gasti zuri, Gabon zoriontsuak igaro, eta kontzertua zoragarri izan da dila, eta goza ezazuela behar bezala. Bueno, mil esker eta urte berri ondan hori. Berdin gerote. Olatzu Gastiren mendian soinen eder kantu honekin egingo ditu rengo minutuak hementxe naiz irratian bigarren kafean, serior. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. 2024an, Gararen 25. urteurrenean, etorkizuneko artefaktua jarriko da martxan. 1977an egin sortu zenetik, gaur arte pertsona eta herri gisa unkitu gaituzten albisteak gogora ekartzeko dinamika. 2024ko egun bakoitzean, guztiok markatu gaituzten gertaerak, albisteak, argazkiak eta azalak argitaratuko ditugu. Gure herrian egin den memoria kolektibo ariketa handiena egingo dugu. Herri hau, desberdina izango litzatekelako egin Euskadi Informazion edo Gara ez balira horregon. 2024an artefaktua, etorkizuna egunik egun. Maybe I'm not some chosen one, but damn it, I'm my father's son, and that's something I'm pretty proud to be. The colder days have drawn their guns, the warmer days are on the run, and I hate that I'm stuck right in between. I turn my gray skies blue, just trying to be like you.
10:46 minutu hementxe zuzenean naiz irratian, eta guk proposamen gehiago egiten jarraitu behar dugu. Oiana Maritorena genbe etorri zaigu eta arte eszenikoetarako hainbat eta hainbat proposamen hartuta. Gaurtik hasita, abenduaren 22 ostirala. Abenduaren 22 pixe bat munduaren amaieraren moduko zerbait, gauza asko gertatzen dira abenduaren 22, ez? Bai, hainbeste? Bai, ikustu du baietz. Munduaren amaieraren saltzen abenduaren 21. Horrexegatik. 22 ospatzen gabiltza bizirik garela oraindik. Drop away to fill that cup, but anymore and I might go insane. Oh, I'll turn my grave. A ver, hemen daukagula pixkate abandonatuta txata, Spiderman derrek dio, aupa, indiokerrek, eta zein da esaldia? 10:28. Hori da goiuriren esan. Kaixo zer moduz, agenda Oiana, gaur Legazpin magia gala nijungo naiz. Bai, zegin genuen Legazpiko magia gala honen inguruan, hemen bigarren kafean gorka gogoratuko duzu, eta egia da, gaur abenduako 22 horixe. Tira, baketxoko musike barrin abiatuko dugu gure agendaren bidaia, Oiana. Hoixe, bertan egongo dira tartean teatroko Kortxoaren dilema antzezlaneko protagonistak Mikel Martínez eta Patxo Telleria arratsaldeko 7:30. Baginaren bakarrizketa Txalo ekoiztetxearen produkzio hau Hernanin izango da Biteirei kulturretxean ordu berean. Gaur arratsaldeko 7:30. Txaloren beste lan bat izango dugu, baina oraingo honetan Iruñean, Gaiarreko antzokian hobe isilik lana aurkeztuko dute Ramon Agirrek eta Printzipio Zitziarrituñok edo bera ez dagoenean Amaia Lizarraldeko ordezkatzen du. Eta kasu honetan arratsaldeko 8:00 izango da emanaldia. Aurten estreinaldi asko izan dira, datorren urtea ere estreinaldi hasiko dugu, baina batzuek ere agur esango dute. Eta gaur izango da Hondamendia lanaren azken emanaldia Donapaleun. 8:00 izango da, beraz norbaitek oraindik ikusi ez badu, gutxi izango dira, zuek ez duzu ikusi oraindik. Ez. Gaur duzu azken aukera, baina inigo zu ezin joan, Donostian izango zara kursalean. Nahiko lan daukandik gaur, abenduaren 22 salbatzearekin. Hori bakarri balitz. Bueno, begira, Hondamendia ez da iritsiko beste lekuetara, baina Hondamendia ikusteko aukera, azken aukera hortxe izango duzu Donapaleun, esan bezala, arratsaldeko 8:00. Jon Plaza Olaberriz ikusteko aukera gehiago izango dituzue bai gaur eta baita datorren urtean ere, ziur aski Tutun Platzekin biran jarraituko baitu eta gainera emanaldi asko eskaintzen ari da. Gaurkoan Andoainen izango da, Basteron arratsaldeko 8:00. Eta larunbatean berriz Arrasateko Iturzaeta aretoan arratsaldeko 7:30. Barregi nahi duenarentzat ere badugu zer proposatu. Hori da, eta azken aldian ikuste dut oso edo asko zabaltzen ari den formatoa dela, ez? Bakarrizketena, pertsona bat baino gehiago elkarrekin. Eta kasu honetan XD umore jaialdia ospatuko da, eta Ana Goitia, Jon Txiki, Antion Telleria, Mirari Martearenak eta Ander Malbadik, beraien bakarrizketatxoekin osatutako ikuskizuna eskeniko dute, Tolosako gure zirkuaren karpan, gaur atxaleko 7:00. Hori bai, sarrerarik ez dago, da aspaldi agortu ziren, Olakoetan askotan agortzen dira olako bakarrizketenak eta esango nuke. Eta esango nuke jende gutxi ere Gabonen inguru marietan gehiago, ez? Orain jendea agian gauzak gehiago edo kultura kontsumitzeko prestutasun gehiagorekin? Izan daiteke, baina adibidez eskaintza asteburu hontan behintzat askoz ere txikiagoa da. Karo, 24 igandea izaniko, 24an aurrikuskizunak egoten dira bai, baina helduentzat eta ez da ohikoa izaten azkenean, ez dakin oraino joan eta gero bueltatu eta jendea ere akaso ez dago hain prest, baina aurrikuskizun asko eskaintzen dira. Eta gero gogoratu Tolosan izango dela gure zirkua, 26tik urtarrilaren 4 bitartean. Eta gaurko beste proposamen bat, baino goizean izango da, beraz ikusi nahi duenak askar muitu barko du. Los Verdugos ikuskizuna, dantza ikuskizuna izango da. Errenteriako dantzagunean eskiniko da ordu batean. Errenteriako dantzagunea hemen behin baino gehiagotan aritu gara, eta askotan bertan sorkuntza lanean aritzen diren artistek eskaini egiten dute emanaldi ireki moduko bat, edo entxegu irekiak
barkatu ere izaten dira, eta kasu honetan ordu batean David Euse musikariak eta Elena Putxol dantzariak osatutako lana erakutsiko dute. Erru kolektiboari buruz hitz egiten du lan honek, errua, nortasuna eta gizarte manipulazioaren arteko lotura aztertuko dituztelarik. Gai potoloak beraz. Baina biharko ere baditugu proposamen batzuk. Futbolistok Zuhaitz Gurretxaga bere liburua aurkezten dabil, baina horrez gain, bere antzezlanarekin ere badabil, alde batetik bestera, eta Idiazabalen izango da, bertako guraso elkartean arratsaldeko 6:30. Atzo Zuhaitz Gurretxagaren ezagit txio edo Instagrameko post bat ozertzen, Bai. barre handia egin nuen, jarri zuenean. Efemeridearena. Efemeride, bai, San Tomas efemeridea dator. Bai. Gaur, duela 20 urte, litxunsorekin atera nintzen parrandara Santo Tomas. Bai, eginik ere irakurri nuen. Momentu hori, komentarioa bera, publikazioa oso graziosa egin zitzaidan, baina horren atzean dagoena, litxunsorekin egindako parranda hortatik, hainbat kontu nik ere inoiz zuzenan entzun dizkiot, hola, eskuz eskukoan, mikrofonori gabekoan, eta, wow, litxunso, bai, fenomeno bat. You've been stuck inside a picket fence. I told you. Inoiz kontatu dut, baina behin banengoen Egokorean bakarrik bidaiatzen eta nire hosteleko batzuk gonbiatu nahi duten parranda batera. International, bai, Google Translator erabilita zan International. International ez, handenak Egokorearrak ziren, eta gero, nire nengoen, pixkate show bazan, tipo nondik atera da. Jende bat etorren ingelesez eskas, ni korearrez ere justu xamar, eta ulertu nahien nungoan nintzen. Eta karo, nik nahi azaldu, euskalduna nintzela. Donostia erreferentziazko iria izan zitekela. Ez zuten ulertu, Li Chun-so Esan arte? eta Real Sociedad esan nien arte. Eta Li Chun-so esan nienean, eta dena bere artean. Eta nik uste ulertu zuten, ni Li Chun-soren laguna nintzen. Bueno, nintzen nola baitz, Zuhaitz Gurrutxagaren laguna izan da. Lotura horre gina zen. Atzo duela 20 urte, Zuhaitz Gurrutxaga Li Chun-sorekin parrandan atera zen. Hori izan zen, showa, hantxe litxunso, bata esteari, da litxunso, eta, bueno, ezagutzen zuten, nonbait litxunso delako hau, fitxaje xelebre izan zen. Bai, ez da? Realean ez zuen haula. Ez zuen asko iragun ala, bai. Denboraldi asko ontzen? Ez pare bat esango nuke, orain txari naiz begiratzen, baina 2003-2004. Bai, igual gero utzita joan zen Numanciara, ez egin Numantzia fitxatu zuen, baina realera ja etzen intzuli, bai, denboraldi bat, etzen denboraldi zoragarria izan berarentzat, ez da realaren zatera esango nuke jarai eskasenak izan zirela bai. Egia da litxoso 2002an izan zela, Asiako ligetako gazte onena izendatua, eta K-Ligen, Koreako ligan ere, topi ibilizan Ulsan Hyundai taldean erreferentziazko jokalari izan zen, baina... Gazte onena? Osa, jokalari gazte onena. Bai. Ez gazte onena... Rollo... the best young person in the world. No, the best young football player in Asia. Eta ze urtetan esan duzu? Ez que gazte honena esan ez dut, bueno, batzutan izaten dira ez, urteko emakumea edo urteko gizona, pues igual hauek egiten dute gazte honena. Ez... Ze urtetan esan duzu? Hori 2002an izan zen, da 2003 eta lauan realan jokatu zen. Hori. Bai, esan ziguten, bida, munduko asiarronenaren gazte saria. Eta fitxatu zuten. Bai. Tira, hori eta beste bat kontu kontatuko dituzuait Gurrutxagak, futbolistok lan honetan, humorioaz gain sakon hausnartzeko aukerare ematen duen lana bada, eta, bueno, hortxe dabil. Idiazabalgo guraso elkartean bihar larun bata, arratsaldeko, 6:30 Iruñako Baluarte Auditoriumean egingo dugu urrengo geldialdia. Bai, eta iazko gabonetan uste dut lan honi buruz, el kaskanuezes edo intxaur kraskagailuari buruz pixkat geixeola sakonago hitz egin genuela, gabonetan herri eta hiri askotara etortzen den balet ikuskizuna izaten da, eta kasu honetan Iruñako Baluarteen izango da arratsaldeko 7:00, baina horrez gain Bilbon Euskalduna Jauregian ere beste konpainia batek, kasu honetan Tchaikovsky National Balletek, berak ere lan hau edo eskeniko du. Beraz,
Gabon inguru honetan leku askotan egiten den lana da. Eta horrez gain surrealismo berrizko kulturretxean atxaldeko 7 eskainiko da ikuskizun hau, dantza ikuskizuna da eta surrealismoaren inguruan hitz egiten du, baina musika, dantza urbano eta arte bisualak nahastuaz. Eta haue dira gutxi gorabehera asteburu honetarako proposamentxo batzu, baina esan bezala aurre ikuskizun pila bat daude, bai gaurtik hasita urtarrilaren 7 arte esango nuke, helduei zuzendutako ikuskizunak ere asko izango dira, eta kaso noizbait aurrenari ere heldu beharko genioke, baina hori beste mundu bada ziurraski, eta lan asko daude, adibidez magiarena ere nik ez dut aipatu, pixkat inguru horretan ere sartzen dugulako askotan, naiz eta ez den aurrei zuzenduriko bakarrik izaten. Baina, animatu jendea gauzak ikustera, eta ez bakarri beti, oso famatua diren talde hoien lanak, aurren kasuan ere ala gertatzen da, baina herri askotan, kulturretxe askotan, edo areto berezi askotan, emanaldiak egongo dira, beraz, momentu politia da ere, familian pasatzeko, zerbait ezberdina ikustekoa, eta euskaraz baldin bada, are hobeto. Lying naked on the floor, illusion never changed into something real. Wide awake and I can see the perfect sky is torn. You're a little late, I'm already torn. So I guess the fortune teller's right. Should have seen just what was there and not some holy light. It's crawled beneath my veins and now I don't care, I have no luck. 2 minutu goizeko 11:00 segituan boletin izango dugu, informazioari helduko diogu Egoi Belategiren eskutik, eta ondoren Jokin Oregi izango dugu gurean, Mari de Jong konpainiako kidea, eta horrez gain Angel Cuerdo dator, eta berarekin Georgiara bidaiatuko dugu. Oraindik hurren ordu betean gauza asko gertatuko dira hemendik diote, egunon Gorka, San Tomasetan, nik iaz ikusi nun oiana, dio Gorka Sant Estebanek, abida. Baina ez dakit esaten duen San Tomaseunian edo gure zirkuan? Ez dakit. Eta indiokerrek esan dio egunon Gorka, 2024an ezagutzen dugun elkar. Gaur esaka, bai, animatu kultura sustatzera. Gozat esan behar dizuet ez zigu denbora emango, buruan banuen, Gabon gaueko eta Gabonetako afari eta bazkari familiar horietan, atera behar ez diren gaien zerrenda bat egiteko, eman behar ez diren erantzunak, ezingo dugu prestatu, baina tira, Googleen jarri, seguru badagoela zerbait hortik, kontuz esaten duzuenarekin, ez du mezi, koñatuarekin, edo aitaginarrebarekin, edo zuen anaiarrebekin, edo danakoarekin, ez da bai da sakonetan sartzea horrelako egunetan. Konversazioak behar dute pixkat azalekoagoak. Nela umate dion bezala, make me case. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:00 puntuan, bagoazazken ordukoaren bila, Egoi Belategi lankidea prest dugu. Eta Egoi, egunon? Egunon baita zu ere, utzen azazue ekarpen txikitxo bat egiten, zurekin bat egiten dudalako, Inigo uste dut ez dula merezi egun berezietan, koñatu horiekin polemiketan sartzea. Gainerakoan loteriaren eguna dugula eta Gabonetako loteriaren zozketaren lehen 2 orduak, nahiko hotzak izan direla gurean Euskal Herrian, baina hori bai, goizeko ordunetan baieztatu dezakegu 5. sari baten zati bat baino ez dela saldu gure herrialdean, zehazki Bilbon eta Leioan eta beste 5. sari baten zati bat baita ere, Iruñan, San Adrianen eta Faltzesen bereziki. 45.353 zenbakia da, Leioan eta Bilbon saldu direnak serieko 60.000 euro. 8 dira zehazki gurean zenbaki horrekin saldu diren boletoak. Handik gutxira beste 5. sari bat ere tokatu dela, 88.900 eta
€179 zenbakiduna eta Iruñean Faltsesen eta San Adrianen partzialki saldu dena. Hortaz, ikusteke zenbat diru uzten duen loteriak gurean, nabarmentzeko ere zenbat loteria erosten dugun gurea edo loteria erosten Euskal Herrian zenbat gastatzen dugun. Eguerdiko 12 aurrera, xehetasun osoz begiratuko diogu, baina utz nazazua aipatzen baitere, bizkaitarrak direla gehien gastatzen dutenak, gutxien berriz Nafarrak. Hori loteriari dagokionez, baina goizeko orduanetan begira gaudela noski Lapordiko kostaldera 2 marinel desagertuta daudelako zokoako dikean, ziburun, Arkasondik zetorren arrantzontzi bat enkaiatu ostean. Ontziko kapitaina erreskatatu ahal izan dute hipotermiak jota, baina esan bezala bilatzen ari direla 30 eta 58 urteko 2 marinel galduak. Pirinio Atlantikoetako departamentuko prefeturak jakinarazi duenez, 24 suhiltzaile itsaso salbamenduko ontzi bat eta 2 helikoptero ari dira lanean bilaketa operazio horretan. Ontzian zioan 3. kidea ontziko kapitaina antza erreskatatzea lortu dute eta Baionako ospitalera eraman jarraian. Kontutan hartu behar da itsasoren egoera txarra baita uraren temperatura baxua ere eta baldintzorietan babes trajerik gabe oso aukera gutxi daudela bizirauteko. Hauxe eguneko albiste lazgarria noski, baina amaituko dugu hedabide berri baten inguruan pare bat xehetasun eskaintzen. Aurrerantzean jakintza arlo guztitako eta sarbide irekiko disiplina anitzeko aldizkari zientifiko berri bat izango dugulako gurean, Impacta izenekoa. Gehiago jakin nahian aldizkari honen erredakzio taldeko kide den Hugo Mayorrengana jo dugu, berere Ikerbaseko ikerlaria, eta naiz irratian bertan ekarpen asko egin zituena pandemia garaian. Beraz, hauxe oinarri gutxi batzuk Impacta aldizkariaren inguruan. Oiko aldizkari zientifikoa. Badirudi konexia galdu dugula, egoi pelategirekin, ala ere badirudi informazioaren aria. Hemen txetengo dugula, eta eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugula, Impacta edabide eta alor berri honen inguruko informazio gehiago ere eguerdiko 12etan izango duzue, eta orduan izango dugu aukera Hugo Mayorren hitzak berak entzuteko. Aurrera goaz, goizeko 11:03 minutu, hemen naiz irratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak.
dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraiten nuen zara ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara eta apesai. Naiz irratian, bigarren kafea. Jokin Oregi Inurrieta, Magi de Jon konpainia. 2008an sortu zuten Jokin Oregi eta Ana Eabek Mari de Jon konpainia. Eurek dioten bezala, antzerki heldua aurrentzat eta aur antzerkia helduentzat egiten dute. Ez dute sekula aurrentzako aur antzerkia egin nahi izan. 2008an konpainia sortu zenetik, hainbat ikuskizun sortu dituzte eta hainbat gai jorratu. Aurren aurkako indarkeria, pertsona adinduen bazterketa, maitasun homosexuala, askatasuna, animalien aurkako tratutxarrak, denak gai sakonak eta sentimendu askorekin landutakoak. Unkiduraren kontakizun garaikideak dira, euren hitzetan, eta beraien lanak ikusi ditugunok, horixe ziurta dezakegu. Euren ezaugarrietako bat, lan asko testurik gabekoak izatea da. Gainera askotan, maskarak erabiltzen dituzte. Orain arte sortutako lanen artean, hauek topa ditzakegu. Alabatxo, robot, ikimilikilik, amur, izar. Hauetako asko sariak jasokatu dira, eta baita konpainia bera ere. Izan ere, 2018an arte estenikoetako sari nazionala jaso zuten. 2017an aur ikuskizun honenaren Max saria. Feten jaialdian ere, hainbatetan sarituak izan dira euren lanak. Datorren astean bertan, Leioan, beraien antzezlan berria estreinatuko dute. Bo Jauna. Lan hau, familia osoari zuzendutakoa izango da, ñabardura batekin. 3 eta 4 urtetik gorako aurrei ere zuzendua izango da. Lan honen bidez, zalantzan jarriko dute boterea eta boterearen erabilera, baita mugen ezarketa ere. Horretarako 4 pertsonaia izango dira, 3 zerbitzari eta hauen nagusia. Lan honen inguruan gehiago kontatuko digu gaurkoan bere zuzendari eta dramaturgoak. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Jokin Oregi Inurrieta. Egunon, Jokin. Egunon, Jokin. Bueno, kaldera askar bat egingo dizut nik, eta da, ea kafea gustoko duzun bai ala ez. Kafea gustoko dudan bai ala ez. Ba ez, egia esan. Umetan, bueno, sekulako enbidia sorrarazten didazue kafe hartzen duzuen, geratze zarete itzorduetan eta kafe bat hartzeko, eta hori da aitzaki edarra. Baina ni neu, Obelix bezala, marmikan eroritakoa naiz, kafe marmika baten umetan, eta kafeina guztia sartu zitzaidan gorputzean, eta ja ez dut besterik behar. Kalte egiten dit. Ados, ba. Ze ondo aukeratu dudan azken gonbidatua urtengoa, Bai. Goiuru eta ni ez gara kafezaleak eta begirakiak. Behar genuen horrelako norbait. Goiuri, zu, Jokin Oregi eta beste pare bat zarete. Pare bat baino askoz gehiago, inigo. Bueno, 120 esango dugu, edo 15. Ze lotxa. Bueno, Jokin, gaur azkenean etzarete entsaioan ari, baina aipatu du datorren astean bertan estreinatuko duzue azken lana. Nola bizi dituzue azken entsegu hauek, azken momentu hauek, dena prest, lasai? Bueno, bai, lasai gaudez, lan asko egitetik gatoz, eta orduan, horrek patxada apur bat ematen du, ezta? Gainera frogatu du jendearen aurrean, aurretiaz ere, erein azkenengo aldiz, eta ja, emaitza hor dago, ez dakagu gehiegi aldatzeko. Behar dugu, publikoa, eta arekin jardun, eta arekin hazi, arekin batera. Antzerkiak ez du zentzurik espada publikoarekin, eta hori falta zaigu, ondo gaude.
Kasu honetan ere, Bo jauna hitzik gabeko lana izango da, klauna eta maskarak ere erabiliko dituzue. Nola hasi da, nola sortu zen edo zein izan zen, edo zein izan da lan honen abia puntua? Bai, bueno, nik idea bat banuen gai baten inguruan, poterearen inguruan, eta nagusi bat, eta zerbitzariak, eta haien artean zer joko sor genezakeen, eta hori banuen buruan, eta hasi ginen improvisatzen, estena batzuk asmatzen, eta baina ez genuen asmatu tonoarekin. Maskarari gabe, maskararekin, aurretik erabilitako maskara batzuk baliatu genituen froga horietarako, baina ez zegoen modurik. Eta geratzen ginen ezin aurrera eginda. Baina halako batean pentsatu ginen zergatik ez maskarak aldatu eta beste ikutu bat eman eta beste itxura bat eta hor sortu ziren maskarok, orain erabiliko ditugunok. Handiagoak dira, nabarmenki handiagoak, eta hori izan zen sekulako deskubrimentua, ze horrek eraman gaitu beste uniberso bat aurkitzera. Etzen lana errez izan, ze maskara hauek, hain zuzen eskatzen dute, beste egiteko modu bat, ezta? Absurdoagoa, naifagoa, eta horren bilaketan jardun dugu, eta aurkitu dugunean tonoa, esan dugunean, bai, hauxe da, hortila errezago izan da bidea. Naifitza aipatu duzu, eta dosierrean ere naifitza aipatzen da behin baino gehiagotan. Zer ematen dizue, edo zer adieratzen nahi duzu berarekin? Bueno, nik irakurri nuen naif hitzaren adiera bat, eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Ez dut gogoratzen ondo, zer esaten zuen, baina esaten zuen, arte lan badana, errealitatea islatzen saiatzen dela, nolabiteko ingenuidade, xalotasun puntu ustezko batekin, baina beti ere poesiarekin eta sinpletasunaz, ez? Eta asko gustatu zitzaidan, adiera hori, eta esan nuen, nik hau egin nahi dut, ez? Eta esan nuen, zergatik ez ditugu ustartzen edo koktel baten sartzen, ez da, teletubiak eta uburrei, ez da? Ubu erregea, Alfred jarri dena. Eta koktel horretatik atera da Mr. Bo. Bai? Nola dira, teletubiak, egia esan momentu baten, bai, etorri zaitez irudia ikustean, bai? Bueno, zuentzun eta orduan egin dut lotura. Obra aipatu dugu, zerbitzariak, 3 zerbitzari eta nagusi bat. Eta bidaiatu egiten du denboran, ezta 50 urte atzera eta aurrera kokapena egiten duzue, baina jakin gabe zehazki ze urte edo kokapen zehatz bat. Hau nola erabaki zenuten edo zergatik? Bueno, erabaki genuen, historia berak hala eskatzen zuelako, erakutsi nahi genuen, pertsona hau, 3 zerbitzariok berarekin lanean ari direla, bera ume zenetik, 5 urte zituenetik, 53 bete dituen arte, eta zein bilakaera izan duen harreman horrek, botere harreman horrek, ezta? Nolako harremana zuen 5 urte zituela haiekin, eta haien ganako joera zelakoa zen, eta gaur egun, ezta? Orain, 53, hortxe, nagusi denean, zelako harreman tiranikoa eta oso despotikoa eta dauko, eta ea nun sortu zen, eta guk jartzen dugu puntu bat non hori hasi zen gertatzen, bilakaera hori ematen, eta horregatik egiten dugu salto hori, iraganera. Lan hau esan dugu ez, hitzigabekoa da, askotan hitzigabeko lanak egin dituzue, musikak beti du antzezlanetan, ez, garrantzia, baina akaso hitzigabekoak direnetan, ez dakit garrantzia gehiago izan dezakeen, bai entzungo dugu pixkat. Hau eredetako bat, edo akaso beste hau ere bai? Adrián García de los Ojosek sortutako musika da. Nola izaten da lan hau? Nola sortzen dute musika zurekin? Nola sortzen duzu elkarrekin izaten da edo?
Bai, guk normalean egiten duguna da musika batzuk aukeratzen ditugu, han hemendik ataratzen ditugu, eta zerrendatxo bat, eta erabiltzen hasten gara ensaiotan. Eta ikusten dugu zein doakion hobeto, zein ez, olako prozesu horretan, Tim Fischer, alemaniarra, konposatzaile alemaniarra ezagutu genuen, eta arena kantak alemanez, eta kabaret ikutu batekin, eta horrek lagundu zigun hain zuzen ere, lehen aipatu dudan tono hori aurkitzen. Eta egia esan, txundituta geratu ginen eta liluratuta, eta horregatik gure ikuskizunean entzungo diren 3 kanta, musika gehiago dago, baina 3 kanta Alemaniaz egingo ditugu. Esku programan hoien zerak itzulpenak badaude, jendeak jakingo du zer esaten ari diren, baina bai, hola erabaki genuen azkenean. Ze horrek ematen zion ikutu kanaia bat, ez dakit, ondo zetorkiona pertsonaia hauei eta historio honi. Gauzat esango izugu, Jokin, badagomen galdera bat zuretzat, estudiontatik kanpo datorrena, eta erantzun egin beharko duzuna, eta onera dio. Egunon, Jokin, hementxe nere galdera. Zer da oraindik egin gabe daukazuna, eta laister egingo dezuna, edo uste dezuna egingo dezula? Bueno, ez dakit, baina, bueno, aukera ematen dit esateko gauza bat sekula egin ez dudana, eta irailean eta urrian egingo dudana, 2024an, eta, bueno, Mariago Irizelaiak BBK-ko zuzendari artistikoak dituzzidan, eta eskatu zidan, ni arduratzeko urrengo BBK aretoko produkzioaz. Eta datorren urtean, nik helduentzat idatzitako testu bat, nahiko testu askoduna, oso kontrastean, nik Mari Deionen egiten dudan lanarekin kontrastean, eta edo alderatuta arekin, eta bai horixe egingo dut, eta horixe egingo dugu, ja taldea osatu dugu, eta joango gara purka-purka forma ematen. Hola, begira, ze primizia gaiak, ez da, hementxe. Primizia, bai, non dira aurrak daka izena ikuskizuna. Die Lappen wird kleiner, die Beetle geht nach. Jakin daiteke zein den jorratuko duzuen lana? Non dira aurrak horrek, bueno, izenburu sugerentea da, gauza asko ekar ditzake burura, edo akaso aurrera xeo ingo dugu beste elkarrizketa bat sakonago horri buruz aritzeko? Bai, kasiko be, baina bai, azken finean da, helduok nahi gabe eta egunerokotasunean zenbaterainoko eragina dugun aurrengan, eta zela markatzen ditugun betirako tontakeria handienekin, ez? Txikikeria handienekin. Hori da, bai. Ondo, osea, entorkizuna, bueno, nik aipatu dut, Mari Deionenekin estrenatuko duzu datorren astean, baina imaginatzen dut biratxo bat ja dagoeneko itxia izango duzuela, ezta? Bai, oso gauza bitxia gertatu zaigu, oso isilean, erdi isilean aritu gara, Mr. Borekin, eta inoiz baino emanaldi gehiago ditugu lotuta. 30 gora emanaldi ditugu lotuta bai Euskal Herrian, eta normala ez dena dagoeneko Espainian ere, Espainian barrena baditugu hainbat lekutan emanaldiak lotuta. Eta hori ez da normala nola gertatzen, baina, bueno, pozten gara, ze hain zuzen ere, gu lan, emanaldiak egitetik bizi gara, eta zenbat eta gehiago, hobe, eta, ondo, fetenen egongo gara, Bartzelonako grek jaialdian ere egongo gara, uztailean, Igualadan ere egongo gara, eta 2025 urteko teatralian ere bai, Madrilen, esan nahi dut, bai, erakusteko aukera izan dugu pare bat egonaldi ero residentzia egin ditugulako bai Sabadellen eta bai Mallorcan. Eta han ikusi gaituzte batzuk, eta ikusi dute prozesua eta interesatu zaie eta horregatik lotzen ari gara datok.
Ze ondo, ze berri honak. Aipatu duzu ikusleek zehozeia norbaitek ikusi duela, baina, bueno, datorren astetik aurrera ikuslegoak gehiago edo benetan ikusiko du Bo jauna. Ni gogotsu nago, nik onartzen dut lan hauek, bueno, Mari de Jongen lanak beti oso berezi eta ungarriak egiten zaizkidala, iristen dira ikuslearen, eta pentsatzen dut hori dela ere orain arte jaso duzuena, egin duzuen, bueno, aperitibo horrekin edo. Bueno, kasu honetan, esan digutena da oso Mari de Jon dala, igartzen dala, guk egindakoa dala, nola bestela. Eta bestetik ezberdina debe badala. Nik uste dut orain beste uniberso bat, egia da, bueno, targeta, ez dakit ratioa, bajatu egin dugu, umeen adina, normalean guk 5-6 urtetik gorako entzat egin izan dugu, eta orain 3-4 urtetik gorako entzat ere izan dugu, izan daitekeela. Eta horrek eraman gaitu, beste kontatzeko beste molde batzuetara, eraman gaitu, eta bai oso erronka polita izan da. Oso divertimentura ere jo dugu. Nik uste dut, inoiz baino barre gehiago egingo duela jendeak kasu honetan hori ere sentimentua da, Eta unkibera bihurtzen gaitu ere bai, umoreak. Bueno, hortik jo du. Jokin Oregi, saiatu asko gozatzen, baina aurrera egin behar dugu, eskerrik asko guretzat tarte hau hartzeagatik, eta kakapila, besarka destuak, Aruntza. Eskerrik asko zue interesagatik. Muxo hundi bat. Agur. Keep calm and bigarren kafea. Entzulek esango dute baino, zer ari nahi zentzuten? Ez aldut naiz irratia jarri. Bai, bigarren kafea entzuten ari zara, eta ari zara Mahaiaren abestia entzuten. Horrela izena du, kantu honek. The Rastabi Choirrek, Rastabiko koruak abesten du, Mahaiaren abestia hau, eta badago arrazoi bat, abestia entzuteko. Izan ziteken Aragoiko jota bat, izan ziteken sagrotegi batean Mahaiaren hueltan euskal gizon kuadria bat abesten, baina ez da Georgiako musika, eta Georgiako musika ekarri dugu Angel Cuerdorekin ara joango garelako bidaiatzera. Kaixo, Angel? Kamarjoba? Bai, izan nahi du noski, kaixo, georgianoz, eta zergatiken horrela abiatu. Badiru dielako, eta, jende asko jakingo du ez da, Euskaldun eta Georgianen artean sekulako harremana daukagula, eta bertan, netzako bidai hau esperientzia izan da, benetan aberatsa, nik jarriko nuke ez da, badut ez da arabiarek, ez da Mekara joan beharra bintzat bizitzan behin, nik uste da Euskaldun guztiok bizitzan behin joan beharko nukela Georgiara, eta bereikin egon, eta sentituko zara benetan oso ongitorri zabalarekin, gu ere, makina eta aldiz izan ginen gonbidatu, Baski, Georgia eta Baski harremanduak, badugu, sorleku, iturburu, beretsu bat, hori bai, segatu ginen behin eta berriro euskeraldetiken antzekotasunen bat bilatzen, eta Kamarjobak eta kaixo, ez dute hola harreman hondigirik, eskarrik asko eta madlobak ere ez, baino izak eraldetikan
bai, izaki aldetiken benetan, bai, somatu dezakegu, askotan esan izan du da, ez da, Euskaldunak ere aserako, bote pronteko hortan, begira da altuxo da dukeula, ez da, gerturatu bai ala ez, han ere bertan gauza bera gertatzen da, eta behin bitrao hartu ezkeo, etxekoa bezala. Bizitza guztiko laguna bezala. Laguna, hori da, eta izan da bentan esperientzi super polita, eta esan dut, ez da, erromez bidea jarriko nuken izuzenean Georgiara, arrazoi askorengatik. Eta, jungo gea, bana denak aipatzen, bai, maite minutu naiz bertatik, eta, hasiko gea, bertara joaten, bai. Bertara joaten. Arau txiki bat oso importantea, jun beharko bagenu Georgiara, bai, sarritan, eta horre balio du toki askotarako, ez da, begiratzen dugu zetan bertako hiriburua noski, eta saiatzen gea, hiriburako galdi aldan merkenak topatzen. Toki askotan gertatzen da, hiriburuetako aeroporturako dira tope, bai, eta sarritan askoz merkeago izaten dela, bigarren mailako beste aeroporturen batean jutea, bai. Hau da kasu hietako bat, Madriletik edo Bartzelonatik Kutaisira joan zitzezke 61 eurotan. Bai, orduan, hasteko, zergatik erromez bida, merkea dalako. Oso merkea, bai? Gero, noiz jun bertara, bai? Juntzaitezke, bat oso eskia zale eta esperientzia duna balin bazea, bida oraintxe bertan, gabonak hortxe gertu ditugu, izan daiteke benetako garai bateko eskia da, nun eskistazioak nahi kutsik daude, kilometrok eta kilometrok egiteko aukera emango dizun, Kaukaso, mendikate hortan eskiatzeko aukera aparta, berriro aipatuko dut, merke, bai? Hori da arrazoietako bat, hau da, aztu Alpeak, bai, ikusiak edo oso zapaldua daudenak, eta bentako esperientzi baten bila balimaza biltza, bai, benetan Georgiak, ematen zu sekulako aukera. Hori, elurra aldetikan, eta hoxe, garai honi begira, ez da? Baina benetan garaia aproposena izango litzateke udaran joatea. Bai, klima nahiko kontinentala du, negu hotzak, hotz handia egin dezake bertan, bai, zonalde oso menditsua da, aipatu dugu, ez da, Kaukaso guztia hortxe, Europako mendirik altuenak bertan daude, bai, beraien noski, konsideratzen dute hori Europa dala. Bai, sarritan, mapan kokatuko bagenu, ez da, Turkiaren, ekialde hortan, baina hau Europa da, bai, ez, bai, kontinentalki, konsideratzen da hori Europa dala. Eta beraientzako, gaina, beraien burua dute, Europaren jatorriak bertan daudela, bai. Orduan, gu iritsiko gineke ez, Tbilisi, bai, hiriburua baizik eta Kutaisira. Eta aipatuko du, zergatik Kutaisi eta bereiek Europar sentitu. Bai, diotenez, Kutaisi omen da Europako hiririk zaharrena. Ara? Bida. Bai, orduan iritsiko gineke zuzenean Europako hiririk zaharrena. Bai, egia da, ez da, horren ingurun bat teoria asko daudela, eta nahiko ez da bai datuak eta orduan, beraik alaxe diote, eta ez ditugu, berain esanak, alboratuko. Zer egin daiteke Kutaisi? Kutaisi da, hiri txiki bat, aipatu dugu, merke iritsi zaitezke bertara, baina oso guztargarria. Alde batiken, inguruna, natur ingurune, oso zabala dituelako, orduan, behin bertara iristen garenean, lehenengo gozen duna da, bertan topatuko gea, agian, Georgia osoan dagoen eliz edo katedral berezienarekin. Hori esan berrizun, hiri txikia izango da, baina eliza haundia da gero. Eliza haundia eta asko, bai? Eta asko daude, Georgian orokorrean topatu dituko du 100 eliza, bai? Noski, denak ikustea ere, noski ez du merezi, baino bai Kutaisin topatuko ditugu, Kutaisin bertan topatuko genuke bertako katedrala, eta handi gertu, badago nolabait, bizango litzatena beraien santutegi bereziena, ezta? Georgiako erregek izandakoak, bertan erretzen zituzten, bai? Hor badago, ezta? Bob the Builder, agian batzuntzako, magazki bizunak etorreko zezkigu burura, baina Bob the Builder izan zen, Espainiarentzako, el Cid bezala, izan zen, errege nagusiena, ez da, behinetan Georgia eraman zuena aldaketa nabarmenak bizitzera, eta bertan, bagian, edozin tokitan topatuko zu Bob the Builderren estatua bat, erregearena. Eta Bob the Builder izan zen bertako katedrala eraiki zuena, bai, eta benetan, eliz ingurune oso poli bat. Egia da, nagian eliz guztiak noski ezin ditugula bisitatu, baina bai aiparria da elizak daudela benetan toki ederretan.
bai, orduan. Eliza bera baino, kasu askotan, gehiago merezi du bertara joatea dauden kokapenaren gatik. Ingurua. Ingurunetan jarri dituzten, bertako eliza, nun jarriko zenuke hemen inguruan eliz bat? Antxe, eta hori izango duzu, bentan toki aparta, inguruko bistakin eta abar, ezta? Eta kasu hau da, Kutaixin topatuko genukena. Gero horrez gain, Georgia baldin bada, bentan kultura hondiko herrialdea da, oso kultura zaharrekoa, beste puntu oso detaile importantea berentzako super garrantzitsua dana, baitare hola, izena hundietan, ardoa bertatik komentatu. Hau da, lehenengo arrastoak ardoarena topatu izan duena historian, eta tal, izan dira Georgian. Eta beraintzako ardoa super importantea. Ulertzen dut euskaldunekin zergetik emat lotura hainona. Orduan topatuko ditzu edozein etxek, izango du bere masti txiki bat. Eta edozein etxetan egingo dute beraien ardo propioa. Eta orduan beraintzako ardoa da, ezinbesteko zerbait eta benetan eta lango duzu ardo benetan ona. Izango duzu etxean egindako ardo etxekoa, eta oso landutako ardoak. Orduan gaur egun etnologia aldetikan ere, jende asko jaten ari da Georgiara, bertako ardandegi bisitatzea, bertako ardandegitik ikastea eta abar, ezta? Orduan beste puntu oso importantea. Orduan hango Kutaixi inguruko ingurunetan, topatuko dugu, benetan masti ingurune oso ederrak, ezinbestekoa ardandegi hauetako batera bisitatxoren bat egitea, batzuk oso antigualeko, bezatzuk agian berrixeoa, batzuk oso estilo modernoan, beste batzuk agian oso klasiko xoan, baina benetan merezi duen bisitatxo bat. Eta gero ipatu dugu natura. Hor, Kutaixi inguru hortan baditugu bitoki benetan magikoak. Bada Prometeoren kobazuloa. Harreman handia du, hau da, greziar mitologian, Georgia, zan urrun zegoen lurralde hori, eta beraien itsaso beltzeko espedizio asko, greziatik abiauta, beraien urruneko aparteko toki horiek, beraien kondairatan, ziren Georgia, eta hor aipatzen omen dute, hau ere, ez da, noski, zehaztasun guztiarekin, baino jason argonauta espedizio hori juntzanen, urrezko bellozino edo artilloren bila, Georgiara joan omen zen. Orduan, bertako tokietan ere, toki askotan topatuko dugu, nolai, greziar mitologiarekin, badauda, hitz klabek, eta bat da, Prometeoren kobazuloa. Kobazuloa da, bisitatu daiteken kobazulo izugarri bat, benetan oso ederki prestatu dutena, jendea bisitatu dezan, eta oso gomendagarria. Oso gomendagarria. Gero, beste toki oso, benetan erakargarri bat, da okatxe izeneko kainoia. Hau da, zaude hortxe Kaukasoaren azpikaldeko baiaratan, eta bapatean sentituko duzu zure burua egonko bazina Amazoniaren erdian, kainoi hortan, benetan kainoi ikusgarri bat, gaina txalupaz barrenatu zaitezke bertan, eta benetan hitzez zaila deskribatzekoa. Orduan, hobe bertara joatea. Argazkiekin bertan ere, argazkiek eta ikusi, hasiera batean, nik bertara joan behar daukat. Orduan, hoietxek nolabait Kutaixi inguruan, ikusi itzazkegun, zenbait gauza. Ari gara irudiak ikusten, eta pixka bat bertigoa ematen du, hemen badago plataforma moduko bat ikusteko, okatxeko baiara ikusteko, eta beran ura ikusten dugu, baina bertigo puntu bat ere ematen du. Munduan kainoi ikusgarri asko daude, Grand Canyon eta abar, eta hau da apartekoetako bat, ez da, orduan, gomendagarria. Noski Kutaixik askorako ematen du, baina muitun behar dugu, ez da, orduan, bi modu nagusia de mugitzeko. Bat, bakoitza joan moduan arabera, bat izan diteke oso erresa eta merkea, bezerik gabe, Kutaixiko aeroportuan, kotxe bat alokatzen. Oso merke, hogeita zerbait euroren gatik, ikusten nuke kotxe bat zure eskura. Nun aukera ematen dizu, aparteko toki desberdinagoetara joatekoa. Hori aukeratako bat. Bigarren aukera eta oso merkea da, dauden 100 edo 1000
bueno, autobus txiki, berez da, furgoneta antzekoak gehiago direnak, bai, nun dena bat zaituzten edozein tokitara, karo. Noski, ez daukazu bestak eskaintzen dizun, kotxak eskaintzen dizun, askatasuna. Baina, edozein tokitara joan nahi dezula, badaude, Mercedes markakoak dira gehienak, bai, batzu furgoneta txikixegoak, bezatzuk handiagoak, nun, oso merke, juntailezken edozein tokitara. Hori bai, bata eta bezarentako abantaiak eta desabantaia, biak dira merkeak, bai, hori, zu behin, furgoneta taxi antzeko hortan montatzen zarela, beldur pixka bat pasako ditzatik, dira, gidatze aldetik dira tremendoak, da, beldurgarriak, ze abiaduretan joaten diran, frenazo, azkapin, atxe aurreratu, baino ez da zure erantzunkizuna. Eta ordea zu gidatzen bali mazoaz, ikusiko dituzu horrelako, bizipenak, eta bertan zu izango ze arduraduna. Orduan gomendioa da, kotxean zugo bali mazoaz arduradun bezala, gidari bezala, jun lasai, beraiek moldatuko die, zu zure errepide txontan, bai, inor oztopatu gabe. Eta beraiek ibiliko dira hartu, sartu, terribleak, bai? Eta noski, gerrikoa jantztearen eta bidena, hoi da... Beste egun baterako. Koldarren kontua, bai? Orduan, guk biak egin genitun, distantzi luzexogotarako hartu genuen, bertako, furgonetatxo hauetan mugitu ginen, eta ordea ja, jun nahi genuenan, ez da, parteko tokitara, alokatu genuen kotxeren bat, bai? Pentsa dezagun, bataz besteko media gutxora asko aldatzen ari dira, izugarri eraikitzen, asko modernizatzen ari da, baino gutxora bera ateratzen bali badezu 50 kilometro orduko bataz besteko bat, kontentu. Abantaia herrialde txikia da, herrialde oso txiki bada, orduan, ez dago zupresarik, da tokia horietako bat, bi astez juntzaitezken, eta bueltan zaitezken zoratzen. Zoratzen, endituzurako bentan gauza oso desberdinak eta erakargarriak. Orduan, agian, orden bat jarraitzearen, ni jungo nintzake, Kutaisitiken jungo nintzake kostaldera, Batumira. Eta Batumira bentan hiri flipantea, benetan oso gomendagarria, da nolabait nasketa bat Benidorm eta Las Vegasen artekoa. Wow! Horrela esan da, erakargarri egiak aso ez da, Benidorm eta Las Vegasen arteko nasketa. Oso erakargarria. Dauke netzako puntu bat, dala, hortik ikasi egin beharko genukena mundu guztirako. Orduan, deitzen diote Georgiako Las Vegasa. Baina dago noski kostaldean, itxaso beltzaren kostaldean. Orduan, dauke sekulako malekoia, kasinoz josita, eta bertan elkartzen dira inguruneko herrialde guztietako jendea. Orduan, ura da bereen festagunea. Orduan, joango dira noski errusiarrak, Georgia merkeagoa dan, eta bertan joango dira pagandan eta dirua gastatzera, eta noski kostaldeko ondartzoitaz disfrutatzera. Baina modu berean joango dira baitare ondoan duten turkiarrak. Nun, nolabait ies egin bertako arabiar kultura itxixe gortatikan eta gauza bera. Ondo pasa, paganda, alkola, eta abar luze hortan. Baina modu igualtxan, joango dira, armeniarrak, siriarrak, iraniarrak, orduan, ze politxazan bertako maleko hortan mundu guztiko jendea, guaintxe bertan, ez da, gerratean dabiltzala, Errusiarrak, Ukraniak, antxe dena, bertan. Aizemen jartzen du, Traveler aldizkariaren arabera, Europako destino okulto interesgarriena, dela 2022an aukeratu zutela, horrela bisitatu beharreko hiri nagusi. Eta netzako nola da posible, bertan herrialdetan bertan, leian dabiltza, beraien bizilaunarekin, eta ordea han elkartzen dira, eta festakiro besteik ez dago. Baina festakiro oso lasaia, oso jatorra, ikusiko zenuke ez da, Benidorren antzea, jendea bizikleta txoiekin, bizikleta kargo hauiokin, ez da, batzuk burkarekin, batzuk ez, errusiar neska, minigonarekin jungo dana, guzti zapauta jungo dan, agian Azerbaijaneko emakumea, eta denak festakiroan. Noski, ikusita, ze kultur nasketa dauen, restaurantek eta bar, mota guztitakok, eta benetan giro lasaia. Zer, hau bera ezingo genuke exportatu mundu guztira. Hoxetan ere osnarketa, ez da? Ze gauza polita denak paseatzen, denak musikaz disfrutatzen, itxasertzean, sekulako niluntzeak, eta ze polita emitxe dena bainatzen,
benetan toki oso erakargarria. Oso erakargarria, ez noski, Benidorre ere, batzuk hilabetosa pasako lukete, eta beste batzuk egun par batekin nahikoa duten. Asko joaten dira, jubilatu asko, eta urrian Benidorrera hilabete pasa? Hoi da, netzako batumi da, joan beharreko toki oitako bat, zenbat, bakoitzan arabera. Baino joan beharrekoa. Las Vegasen antzea. Teleferiko badaukate? Bai, nahi bali mazu dirua gastatu, bueno, non nahi. Ni horrekin gustora, teleferiko bat jarri. Bai, eta dendak, eta nik esate baterako Georgian bezala, ez dut inun ikusi, bai, handirua sartzen da ipatu dugu, ez da, jendea joten da oporretara, eta oporgune lasai bat inguruko herrialde askorentzako. Marka oso garestiak, bai, beraien dendak, txane, denok ezautzen ditugun, denda xeleberriek, ondoan denda berdinak, baino ja nasketa gehixagorekin eta dena kopiak, denda batean, 3.000 euro balituen boltsoak, ondokoan dauzkezu 30 eurotan, bakoitzan arabera, eta benetan, aipatu duan ez da, ze giro lasaian. Ze giro lasaian, ze nasketa polita. Kuriosoa da, Polita, super kuriosoa. Nei gehien dituzten atentzaitzen, ez ere momentu hartan, bentan, guain isildu da, nola ez da, Rusia eta Ukraina arteko gerratea, baina momentu hortan, bientzako, barkuz pasatzitezken, nolabait itxaso beltzetikan barrena bertara, eta zan beraien oporgune, dena topatzen zen. Orduan, netzako zerbait, ikusi beharrekoa, bai? Eta gero, benetan ikusi beharreko beste puntu bat da noski hiriburua. Bai? Hiriburua da, wow, da Tbilisi zena du, bai? Netzako da, nolabait, nik egingo nuken asketa bat, netzako Europako hiririk politxena netzako da Praga. Badauke Pragaren esentzia, bai? Baina modu berean jundira nazten, egin dute Guggenheim efektua, Bilbon bezala. Orduan, sartu dituzte eraikin moderno superpolitak, kontraste oso kurioso batean, zubiak, eraikina, bertako opera, eraikina eta bar, bai? Eta orduan, daukazu, ibaiaren ertz batean da bestean, naztuta antigualeko Tbilisi, bai? Eta gaur egungo Tbilisi horren arteko nazketa, oso uztarketa polita, eta gero netzako Tbilisi dauken beste aspektu bat, bentan gomendarria da, dauken gaugiroa. Edo zeintokitan daukezu jendea musika jotzen, ze gaugiro polita daukan. Eta berriro aipatuko dut guztiz segurua. Georgia dago, aipatu dituzu ez da, Lonely Planeteko zerrendak eta bar, dago gaur egun munduan dagoen herrialderik seguruenen artean. Benetan guk ez genuen arriskua 0 edo 0tik gertu. Zero noski ez da posible inun, ez da? Baina, kotxe gidariak, ez da? Baina, benetan, ze lasai, gu umekin gindua zen, ze lasai egon gaitezken, lasai, gauean afaltzen, gau giro, udaran bero egiten du, gauean zaude fenomeno, izeko ordu batak arte, ordu bik arte, paseatzen, bertako giroaz disfrutatzen, ze taberna guztitan egongo da, askotan egongo da, kontzerturen bat, edo abeslari batzuk, oso musika zaleak dira, orduan, da toki idilikoa, eta gaina, ze polita den aldezara, ipatu ez da, netzako zen Praga nasketa oso polit batean modernotasunarekin, bentan, 2 egun pasatzeko, perfecto, eta gero, norbait parrandaren bat bota izan badu, baina aukera perfektua, Tbilisi da ezaguna bertako urtermalen gatikan. Urrengo gunean juna ezula bertako baino turkoetara, ez da, masaje hon bat, baino turko batean, lasai egotea, uztarketa perfektua. Esan? Momentu honetan 7 gradu daude Tbilisin. Hemen baino gehiago egin, gaur hemen fresko egiten du, así que... Fresko ez, hotz. Baino, bai egia da, ingurun hori neguan, hotza izan daitekela, hotza, eta mendialdea gerturatzen bali magia, esanik ez. Hori bai, ezinbestekoa, aipatu du, ez da, aseran, eskiatza jun barko bazen, noski orain, baino mendia egiteko da paradisua. Paradisua batez ere, dalako oraindik nahiko birgina mantentzen da mendiguruna. Izugarri, dago mendi asko, azkenen muga egiten duen zati guzti hortan Errusiarekin,
Elbrusa daukagu hortxe, ezta? Bueno, Europako mendirik altuena, Georgianoak esaten dute Elbrus, Georgianoa dala, eta noski rusarrak esaten dute hori Rusiarra dala. Hori bai, bereiek dute, Elbrusa dauzke 5.642 metroko altura, eta beraien mendirik altuena, ja, onartua dagoena Georgiarra dana, da Skara. Bai, dauzkela 5.183, da? Gure, alpek, baino altugo, bai? Monblanc altugo, baino altugo, eta bare. Ez da, orduan, mendia egiteko da paradisu bat, bai? Gero topatzen zagaina, esan dut, ez da, oso ingurune, lasaiekin, ez da, benetan, nun topatu dezakezun garai bateko, antigualeko, bizimodu hori, hor badabe toki batzu, daude bi baiara oso iparre, bada Ezbaneti ingurunea, bai? Dana, bueno, super polita, bai? Bertara ez da jendea inbeste juten eskiatzera, nolabait jeten da bertara traikinak egitea, dalako oso polita daude herri txikietan antigualeko dorretxeak, bai? Oraindik asko eta asko, zutik mantentzen direnak, dago toki bat, batez ere Mesti izena duena, super polita, bai? Gaur egun gaina, turismoa desente gerturatu, eta restaurantek eta oso ondo prestatuak, bai? Eta merke, bai? Eta gero, ja, junbarko zenuke lau ibilgailu batean daukezu Usguli, bai? Eta toki hauek berriro ere, noski lehen aipatu dugu, ez da, eukiko dute beraien eliza, bai? Nun egongo dan kokatua toki, flipante batean, sekulako bistekin bertako mendi altuetara. Bai? Orduan, mendira joan behar izan ezkeo, bentan oso gomendagarria batez ere Usgulira jutea. Bai? Hada, Mestiara joan, kanpaleku orokor bezala, bai? Bertatik abiatzen dilako traikin asko, eta handikan egunen batean bentsatu Usgulira. Toki irtera magikoa. Bai? Magikoa, zati, mantentzen da, oso antigualeko formato original hortan, ez da? Eta, eta noskian ibili nahi duenak, makina eta aukera, zaldian ibili nahi duenak, eta abar. Bai? Ederra da Usguli, Da super politxa. Ematen du, ez da egitzen esan barruan, pixka bat jaidi, torri zaitu lura baina. Horren antzeko zerbait. Gero, nahipatu dugu ardoa, ardoa, ardoa eman zu Georgian, bai? Eta gero batez ere janaria. Netzako janaria da, denok aipatzen dugu, ez da, pizza italiara eta abar, bai? Orduan, bertako janari tipikoena da katxapuria. Eta, katxapuria, baina hau pizza baino zarragoa da, bai? Jatorriz, ez da, eta da pratikante pizza bat. Hau da, bertan aipatu dugu, ez da, maneuan hotz egin dezakela, orduan da, janari oso proteiniko bat, gehi karbohidrato, orduan da, base ogiarena, gazta mordo batekin, bai? Eta da, katxapuriarekin. Hada, katxapuri gozaltzeko, katxapuri bazkaltzeko, katxapuri afaltzeko. Hau da, etorriko ez da, utzingo du gaurkoz katxapuri eta gero zaitzu. Gaur ez du, katxapuri irijan. Venga. Egun batzutarako etorrita, katxapuri egun gutxiterako, venga. Gero, beste janari oso ohiko bat da kinkalia. Kinkalia dira, txinataren dumpling edo oien oso antzekoak, super goxoak, momentuan egindakoak, bai, hau da, orduan guk normalen izatezan, azteko dumpling batzu, bigarren platera noski katxapuria, bai, ala, bai, eta gero dira oso pintxu moruno zaleak. Ara? Bai, orduan, janaria da edo norrentzako gustagarria. Eta gero, aipatu dugu, neguan hotz egin dezake, dira oso zopa zaleak. Bai? Orduan, entzungo balu, Inigo Asensio lurridek hau? Ja. Ze, Inigo ontzan? Inigo egon zan, baina gainera Inigok beti dio daukala proiektu bat buruan dela neguko hilabeteetan Tolosan zopa denda edo, zopa taberna bat jartzea. Non, soik salduko duen zopa. Portugesak hortxea duzkagu, nun zopa inorrek ez dieken duko, ni agitu initzen McDonald's beak ere onartu zuen ezu. Portugez hauekin ezin dugu jarrizak hamburguesakin batea zopa pixan. Eta dio, bestela pelma amango egu. Bestela jai daukegu. Hoi da, bai? Eta, bida, ez zergatik anez, bai? Gero beste aspektu bat, ja, jungo bagina mugaldea, Turkiako mugaldeak, Georgia egiten du muga, bai Errusiarekin, bai Azerbaijanekin, bai Armeniarekin eta Turkiarekin, mugaldea beti izan da oso muga korapilatxua, hau da, liskarra, mendez mende, bai? Orduan, topatuko ditugu gaztelu pila bat,
pila, dago gazteluz josita. Eta hoekin gertatzen da, Elizekin bezala, noski gaztelu guztik ezin ditu bisitatu. Baina badago bat, Turkiako mugan Rabat izena duena dela, ikusgarria. Bai? Agian, momentu hontan, pasa egin dira bereien berriztatzen lanetan. Eta, bendan gaztelu ikusgarri bat, bai? Baina berriztatu nahi hortan ez duten egin zertxo bait, Exin Castillo, bai? Baina, bendan merezi duena, ezta? Baina modu berean, gaztelu hauek, baina desentez lehenago, bai erlijioan gatikan, Georgia kristau lugalde bada. Mugimendua handia izan duen ingurune batean, ezta? Bai, Persiaren gatikan, bai Arabiar kulturen gatikan, bai Otomanoen gatikan, orduan beti ibili dira iskarran da bereien nortasuna defendatu nahian, bai? Orduan, toki oso apartekotan babestu izan zuten, eta babestu ziren oso toki menditsuetan, bai, arrokan bertan, nun bertara iristea oso komplikatu izan ziren, arroka zizelkatuz, bai, eta bertan bereien etxeak egitez. Eta haude toki batzu dina, ikusgarriak benetan, ez da? Hala, ze tokitan, ikuspuntoen arabera, ez da ezer nabarmentzen, behin bertara gertura dauta, ze etxe, ze eraikin dauden eginda, arrokan zizelkatuak. Bai? Hauetako netzako esanguratsuenetako bat, izango litzateke, jutea, daude asko, baina badira bi, benetan, direnak, mezi dutenak, ez da? Bada Uplitske, bestea da Bartzia, eta bestea da David Karetxa. Gu, Uplitske eta Bartziara joan ginen, eta da, batzetze Bartziakoa da, hau da, eliz oso bat, nola egin dezakezun, arrokan zizelkatuz, taka, herri oso bat. Nun, 100 pertsona iritsi ziren bertan bizitzea. 100. Eta bertara iristea tema. Hau da, toki batzutan, arrisko handiarekin, gaur egun, bena prestaturtelako, ez da, baina, edozein erasoren aurrean, modu oso erraz batean defendatzeko moduan. Hau da, kokapenak eta bar, bentan ikusgarriak. Eta gero, nola lo egin baita ere Georgian, ez da? Georgia, aipatu dut, da herrialde merke bat, aurrekontu, imaginatu, gu boskun ginen, 100 eurokin, daukezu bentan aurrekontu, xamur bat. Eta 1 euro, denatarako, ez da? Bisitak, bazkari, kafari, gozari, lo egin, lo egitea berare da oso merkea. Eta lehen epatu garraioare, orduan, eta gaina oso erraza, gaur egun internet dagozu toki guztietan, orduan ere gomendia da, behin bertari izen zarela, txartel bat erosi, eta txartel horrekin moldatzea, eta gaur egun, bukin berarekin, dauzkozu aukera, pilo bat eta merkeak, eta super gomendarragia, bertako nekazaletxeta jutera. Bertako nekazaletxa batea juten balin bazea, jango ezu benetako bertako katxapuri ondo egindako bat, eta batez ere bereiek egindako ardoa eta bozka. Nik inun ez detedan hain bozka goxorik. Eta beraientzako ez, hau da gure bozka. Hau da gure txan egindako bozka, honek ez duko buruko minik usten. Mozkora bai, buruko mina ez. Eta egia da hori? Eta egia da hori. Boro? Haizu, benetan ni ez naiz gauaz hortako alkoholak edatekoa, eta edan da haizu. Eta dauka, gu hemen, pasatzen ditugu batzutan hilabeteak, neguko hilabetan, ezin mugiturik. Eta hau da gure irten bidea, bozka pixkateatea. Buruko minik usten ez badu? Hoi da. Eta gero, benetan, sartu arazen zaituzte beraien nekazalik giro hortan. Orduan, eipatu dut, dauzkozu aukera merkeak, hiriburutan lo egitekoak, hoteletan eta bar, eta oso gomendarraia, behin bertatik ateatzen zalela, nekazaletxetara jutea. Ongitorra izango da sekulakoa, eta sentiaraziko zaituzte, etxeko bat bezala. Eta, jan, ea, gu euskaldunak izango gea, guk asko jaten dugu, baina agian horti dator gure harremana. Zati, georgiano hauek ezin bukatu beraiek maien gainen jarritako guztia. Orduan, hasen aipatu duana. Jarri barko genuke erromes bide bat zuzenean, hemendik Georgiara, dalako, aipatu dut. Egaldi supermerkeak, bizitza bertan merkea, jende super jatorra, aseran agian pixka kostako dugu, baina, bozka pixkatekin, asunta berara konpontzen da, eta osagai piloa eta ederrak dituena. Nik ez dakit aldundiekin, prefekturarekin, jaurlaritzarekin, zeinekin jarri behar garen harremanetan, baina hemen
diru laguntza edo bekaren bat sortu behar dugu, Georgia eta Euskaldunen arteko harreman hau sendotzeko bidaia antolatuak Euskal Herritik Georgiara. Niri benetan sekulako goa jarri zait. Georgia ezagutzeko. Eskia zalea ez balimazia, urren gudarako hasia. Udarako plana hori mundiala. Beroa zer da lehorra edo ezea? Lehorra, hobe. Bai, orduan, bentan, bueno, eramangarria dan berotasun bat. Horre balio diniri. Bai, orduan, uztaila abuztuko plan perfektua. Eta nolabait, udaratik kanpo, norbait benetan aukera izango balu, matxa jasotzen den garaian berta joatekoa, nik ez dut ezautzen, baina seguru izango dela sekulako festagiroa. Bai, ikusetan nola maite duten beraien ardoa, bai, izango da, hemengo Errioxan bezala, non nahi festa, eta noski ederki guztia. Agian bozkadarekin, Julen, ez tarriko minio ikenduko zaizu? Akaso, zoze beharko dugu, ura ez dia eta zain minarekin ari gara, baina ez dio bultarik ematen. Georgiako bozka izango da... Erremedio. Eskerrik asko, Angel, hitz egingo dugu, gabonetan afaritxo edo zerbait egiten dugun. Bozka pixkatekin. Ez da garentzako. Hori da. Egin berko dugu, bigarren kafeko kolaboratzaileekin. Guazen musika pixi bat entzutera, hau Irakli Shakbiani da, Georgiako musikaria. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta kaso pena pixka bat daukagula irudikatu behar dugu, baina ez dugu pena gehiagirik esaterakoan bagoa zela, eta ezkarela itzuliko eguntxo batzuetan behintzat, urtarrilaren bian, okerrezpan naiz, hemen izango gara bueltan, ez da? Bai. Urtarrilaren bian. Ba, entzule, plazer bat izan da, 2023 hau zuen konpainian igarotzea, baina bagoaz, eta pozez goaz, den ez dizu bukatuko, porraldi txiki bat ere merezi dugu, azken hilabeteako gogorra izan baita. Oiana Maritoren agenbe plazer bat izan da, baina urtarriaren 2, 3, 4, 5 badagokizu gurera buelta. Bai, hemen izango naiz urtarriaren 5 berriz ere gogotxo. Errege bezperan. Hoxe, bai. Opariak ekerri. Olo, nire presentzia bera. Bai, hori eso pari izangoa. Goi hori ez izarandia esan barnoen bihar arte, baino ez urtarriaren bian ikusiko dugu elkar. Lehenago ikusiko dugu elkar. Taberna zuloren batean topo egingo dugu uste dut. Entzuleok, badakizu hemen gure dualtasun honetan, bikotasun honetan, batzuk gabonzaleak, besteak grinchak, zaretela, izan zorion urrengo bi aste hauetan, eta urrengo urte osoan ere bai. Baina, tira, faltan botatzen bagaituzue, bota mezutxoak Instagramera desan naizue, faltan botatzen zaituztegu, eta guri horrek poxa emango digu. You can hang your lights on me. Saio honek gabonetarako besten duen kantu honekin, Jamie Cullum Hand Your Lights honekin agurtuko zaituztegu eta agurtuko dugu 2023 bigarren kafean. Eskerrik asko denoi eta datorren urtean, hori, zita hortxe daukazu urtarriaren bian, izan ondoa jo! Keep calm and bigarren kafea.